Urte asko idazten daramatzatenak, berriagoak direnak, hezkuntza gogoetagai dutenak, zinema maitaleak, barruko sentimenduak adierazten dituztenak edo eraldaketa soziala bultzatu nahi dutenak. Denetarik dago euskarazko blog komunitatean. Idatzi, argazki eta bideo horien atzetik protagonista direnen sekretuak, trikimailuak, zergaitiak eta nolakoak ezagutu nahi izan ditugu. Kuriosona ez dakit, baina gehien errepikatzen dana, gehien da, nondik ateratzen dudan denbora hainbeste telesail da hainbeste pelikula ikusteko. Oposaketa sistema auzitan jartzen zuen idatzi bat egin nuen, eta hor, bueno, jende bat hasi zen bere esperientzia txarrak, oposaketetan izandako esperientzia txarrak kontatzen, eta bukaeran ba, irakurletako batek proposatu zuen denak batu eta mugimendu bat sortzea ba, oposaketa sistema aldatzea eskatzeko edo, eta bueno, ba, mundu errealera paus hori ematen denean edo, ez, eragiten denean, ba, nik uste dut oso interesgarria dela. Erantzuna baino, aurrekoan gainera duela oso hitz izan da, Txinako enpresa batek idatzi zidan, ez dakize software berri atera berri zeukala, eta bidaliko zizkidala lizentzia batzuk banatzeko eta ez dakize, eta probat. Bada persona bat, testu horietan oinarrituta egiten dituena bere testu propioak. Baina egia esan, bereak direnez nien nahi zineiz ausartzen plazaratzen. Lehengoan ikusi nuen memoria historikoari buruzko ekitaldi batean, persona batek, urte askoan kanpoan egon den persona batek erbesteratu da, buruz ikasi zuela blogeko testu bat eta buruz errezitatu zuela. Euskeraz izatea hori bai ala bai, ez dut planteatu ere egiten beste hizkuntza batean egitea, eta beti idatzi nahiko nuke edo idazten dut gustatzen zaidan gauzei buruz. Ba, bueno, banda euskaraz idazten dutela, teknologia dela oinarria eta nik uste dut bi hoiek direla basikamente bai. Kalitatea esango nuke saiatzen naiz testuak onak izan daitezen. Bueno, denak gustatzen zaizkit, ez? Bakoitzak zeoze desberdin ematen dizulako. Baina agian azken aldi honetan Instagramekin gehien bat nabil. Netzako Twitter gogokoena? Kontsultatzen ditut bai Twitter eta bai Facebook. Twitter, zalantzarik gaur. Gogokoen Twitter. Benpe ezakit esango nukeen, baina bai, oso pendiente bizi naiz, bai, alerta hori da. Bai. Ez zinolaz ere, are gehiago normalean mugikorretako datuak itzelita eukitzi ditut, denbora gehiena. Bai, de hecho, ez dut ekarri, baina nabil probak egiten smartwatch batekin, eta hori da, azkenean hartzen duzu nolabait libratzeko apur bat alerten asunto horretatik, eta azkenean txarrago da, zera okazu poltsikoan, eskuan, bai. Alerten menpe bizi baino, beti nago oso adi.